Gipuzkoan joaristi zoriondu nahi dugu, Gipuzkoako Foru Aldunditik. Beraien 75 urte horrena ospatzen ari gera, hemen bertan Azkoitin. Hemen Gipuzkoako lurraldeen apostu garrantzitsu bat egin zuten bere garaian eta oraindik ere horrela mantentzen dute, apostu berri batzuk eginez. Teknologiarekin batera eta enpresekin batera bezeroekin elkarlan indartsu baten oinarrituta ba, berrikuntza, teknologi berriak eta hori da beraien indarra gaurko merkatu internazionalean. Hemos venido a Juaristi, empresa que cumple 75 años en Azkoitia, empresa que data de 1941 y que ha venido en todos estos años demostrando su capacidad tecnológica y comercial a lo largo de todo el mundo. Sin duda, una empresa de referencia en esta Gipuzkoa de futuro que estamos construyendo entre todos. Zorionak eta bejon bizitza.